16 tailer martxan ipinita, bai hemen, Arrasateko kampusean, bai Donostialdeko kampusean. Gutxi gora bera, 180 ikasle parte hartuko dute, orduan desplege importantea da. Duguna da gazteei, zientzia eta teknologia inguruan grina sortu, eta beste parte batetik ingeniaritza daukon aplikazioak eta daukon funtzionalide guztiak, inpaktua, pizkat zabaldu, hori da helburua. Eta gainera gure estiluan, nolabait hemen ikusiko dugun aktibitate guztiak gure estilua daukate. Parte batetik erakusten dugu gure estilo praktikoa, praktikatik abiatuz, eta beste parte batetik zelan erakusten dugu, egiten ikasteko. Badaz beste adibide batzuk baita, beste tailer batzuk, gehiago orientatuta adibidez mekanikako ingeniaritzara. Mekanikako ingeniaritzan adibidez lan egiten da magnesioarekin, eta adibidez teknologia aurreratuekin materialei forma ematen zaio, eta adibidez sortzeko gorputzeko protesiak edo hezurreko protesiak, eta horretarako magnesio erabiltzen da. Baina zer gertatzen da, magnesioa adibidez urarekin kontaktuan jartzen denean, estanda lortzen da. Orduan gazteek jartzen da hori traje berezi bat, eta estanda kontrolatu bat egiten da, eta oso ikusgarria izaten da. Zientziaren hastea egia da guretzako eta hor entitate guzti parte hartzen dugun entitate guztientzako importantea da. Azkenean ikusten dugu teknologia daukan inpaktua gizartean, danon artean da gauza bat danon artean lortu behar dugula, eta helburu importante bateaz, dela teknologia eta ezagutza horri guztiak gizarteratzeko, baina guretzako oso elementu importantea dena da gazteei baita, pizka bat esan duten moduan, grina hori sustatzeko.